Arranoak hiltzaile profesionalen antzean hiltzen du biktima. Hau pai, gaixo, hemen Urko González, aka Arrano Pertsa. Arrano, ostia eta dirua. Ba, amala urte dara mat musika munduan, hip-hopean, eta hori, FDLN taldearekin ibilina izan maika urte, gero nire bidea ekin diot, eta hori, hau izango da nire hirugarren lana, eta lehenengo euskeraz. Na-na-na-na-na-na-na-na, jagoikoa dirua eta ritmo zarra. Na-na-na-na-na-na-na-na, jagoikoa dirua eta ritmo zarra. Egin nuen lehen lana, izan zen kanzionez alezte la brújula, arezaneko eslearekin. Bidai bat kontatzen du, asiatik, eta diska polita geratu zen. Eta gero, ba, el lado oscurorekin, egin genuen pasan urtean kasetean atera genuen lan bat, no son muy guapos estos niños blanquitos, Kid Midi eta Van Vega ren izenez sinatuta. Eta aurten, ba, hori, Arrano Pertsa eta Lengu Ilunaren izenez, jangoikoa dirua eta ritmo zarra. 2018 darren urtean, Arranoaren urtea euskal egutegian, txioka dira, trilanean begira, ez ikutu nire dirua, nire politika guztia. Ba, jangoikoa dirua eta ritmo zarra lanarekin, ekarri nahi genuen euskarari, ba, hori, temateka ezberdin batzuk, ez? Estatu batuetan, jorratzen ziren tematika hori, horiek hip-hop klasikoan, larogeita margarren koa markadan, eta hori ekarri nahi genuen hip-hop hori gustoko dugulako. Eta uste genuen hemen ez dela egin, eta herrialde guztietan egin dela movida hori. Bizka eta Opakaren bidez atera dugu, euren orrialdean lortu dezakuzue deskargatzeko, eta fisikoan lortzeko, ba, edo kontzertuetan edo posta elektronikoaren bidez. Arrano Pertsa, 108 estudiotik. G-Folk, motherfuckers! Arkatzen lagun, zuk zostia diozu, nagusien baimena galdu duzu. Eta gur, tira-bira horiek soilik dira jende zirak, ez dira gai, euren rolean galtzen dira. Nik diru truk ez eta arro, hip-hopen nabil, edota zure koka mozten dut gizajo.